singe keine Melodien, ich singe 1, 2, 3, 4. Ich singe keine Melodien, ich singe 1, 2, 3, 4. Ich singe keine Melodien, ich singe 1, 2, 3, 4. Ich singe keine Melodien, ich singe 1, 2, 3, 4. Lehenengo erantzuna kategoriko izan beharko litzateke, ez? Bai, Euskal Herria bideragarria izango litzake ekonomikoki. Gure momentu oraindik erabaki egin behar diauk. Mediterraneo aldeko estaduen eredua potolo-potolo esan da. Edo hartzen duen Europa erdialde eta iparraldeko estaduen eredua. Pensioak ordaintzeko kapaza izango litzateke Euskal Herria? Ba, bai, eta gainera bere buruarengan momentu honetan erabaki batzuk hartzen hasiko balitz soberaniaren bidean, are errezago izango litzateke. Nik gomentzituta neok krisiak asimilazio handiago ekarri dula Espainiarekiko. Gertatu dek Euskal industria, barne produktu gordinean, 3 puntu galduiztik. 26-tik 23 pasak. Soldatak jetxe egin dituk. Familien errentak eta personen errentak denak jetxe egin dituk. Langileak pobretu ingatuk. Eta ikusten da Espainiaren erabaki batzungatik izan da. Gure finantza sisteman kazgora jundek. Eta beti egaituk esaten gu gehala herri aurreratu bat, teknologia aurreratu dukana, eta hori momentu honetan ez tek egila. Eta Espainiako politikak gurean aplikatzea, objetiboki erabat diferentean gizarte baten aplikatzea, lehen esan bezala letala da. Zergatik ez da, kontenidoetan dago asuntoa. Independentzia zitzeiteakoan zeri buruz zitzeiten nahi ere jakin egin barko genuke. Hau da, independentzia ez da instituzio batzuk ukitzea, badaukagu parlamentu bat, badaukagu administrazio oso bat, badaukagu egitura oso bat, erabakiak hartzen dituna. Baita ere hor egon barko litzateke baita ere refleksio bat, zer nolako edukiak nahi ditugun eukitzea independentzia horrek, edo erabaki ahalmen horrek, edo soberania horrek, ez da? Eta ja funtsezko galdera. Hau da, parlamentu bat eukitzea nahikoa da, independentzia izateko. Parlamentu bat eukitzez aparte, ejekutibo bat eukitzea, egitura administratibo oso bat, benetan hori da independentzia eukitzea? Edo hori baino hauntzago pentsatu behar dugu eta gure herriko biztanleak hobeto biziko dian eta beraien bizitzarekin zerrikusi daukaten erabaki guztiak hartzeko kapazitatea edukiko duten pentsatu behar dugu. Eta erantzuna baiezkoa den momentuan, orduan ja soberania zeditzeken nahi geha, ez? Hori beti komentatzen dena, ez? Eta askotan igual independentziaren aldeko posturari kontra egiteko, ez? Estatu batek ez duela independentzia ematen da guzti hori, ez da? Zen neurritaraino estatu batek soberaniari bermatu dezake edo ez, batez ere mundu globalizatu honetan. Karo, estatu bat eukitziak ematen dik aukera baliabide gehiago eukitzea estatu bat ez eukitzea baino. Ik estatu bat daukaken momentuan, ja badaukak aukera behintzat, edo askoz hobetoago, estatu bat ez daukakenean baino, ire biztanleekiko hartu behar dien erabakietan gauza gehiago determinatu ahal izateko, ez da? Ik estatu bat ez daukakenean, eta momentu honetan ikusitzen dugu, ez da? Euskal Herrian eta Euskal Komunidadearengan eragina dauzkaten erabaki asko ez dira hartzen Euskal Herrian. Eta ez dira hartzen gaina Euskal Herrian pentsatuz, eta ondorioa txarra izaten da, ez? Hori gertatzen dek mediku batek okerreko diagnostiko egiten baldin badu, eta okerreko botika eman, azkenean gaixoak txarra egiten dik. Euskal Herrian hemen estatu bat bideragarria izango zen ekonomikoki? Lehenengo erantzuna kategoriko izan beharko litzateke, ez? Bai, Euskal Herria bideragarria izango litzake ekonomikoki. Karo, hor, soberania hartze handiago horren barruan, independentzia barne, ze erabakitzen dan, ez da erabakitzen, generalian ez da erabakitzen arrazoi ekonomiko gutxengatikan. Eta gaina Euskal Herrian kasuan esango nik refleksio hori beranduago etorrian zerbait dela, lehenagotik pentsatu izan dialako beste faktore batzuk edo izan diala determinanteak independentziaren aldeko autua egiterakoan, ez da? Eta fondoan eta oinarrian, ne ustez bazeok komunidade zentzu bat egotea
eta komunitate zentzu horren gainean eraikitzen dek borondate bat independentziara juteko, eta gero, borondate horrek dizkik hainbat osagai, eta ekonomikoan noski oso importantea dek. Oso importanteak Eskozian ikusi diagu ze pasatu den, ez da azkenengo momentuan balantza determinatu egindik faktore ekonomikoak, batez ere bildurraren zea horren bidez, ez da. Ekonomia zitzeiterakoan baitere, eta askotan ez zio eman behar duen importantzia, ze gizartea eta Euskal Herrian gainera ohitura handi eduki diau, gizartea irudikatzerako momentuan, gizartearen beraren esku ez dagoen zerbait bezala ikusi izan diagu bilakaera ekonomikoa, ez da. Eta kontuan izan behar diagu, nolako ekonomia daukagun, halako gizarte edukiko dugula. Ari gaitu gizartea egituratzen duten elementuei buruz hizketan, eta elementu horiek, baliabide horiek, elementua baino baliabide horiek generalean tradukzio bat daukate ekonomiaren munduan. Eta horren gainean erabakitzeko gaitasunik espaldin badaukagu, eta espaldin badiagu gehorrek imaginatzen nolako ekonomia bat nahi dugun, ezin diagu imaginatu nolako gizarte bat. Bueno, bai, imaginatu ezakegu, baina ez dek erreala. Oso barneratuta diau ekonomia enpresarioen eta fortuna handien zerbait dela. Osea, azkenen oligarkizazioa hitz egiten ari gaituk. Ez da oso barneratuta diau, bai, baina hori guk ez daukagu zer eginik hortan, eta azkenen konformatzen gaituk hortik etortzen dien papurren gainean. Karo, hori guk daukagu barneratuta, baina Europan ez dek horrela. Hor nabarmenadek ekonomia onura publikoko zerbaitan neurrian, interes publikoa daukan zerbait dela. Eta interes publikoa daukan neurrian, politikoek esku hartu egin behar dutela. Eta politikoak dituk azkenean herritarren ordezkariak. Orduan, herritarren interesen arabera erabaki behar ditek zer nolako egitura ekonomiko nahi duten. Zer nahi duten? Edo ekonomia finantziaro bat, simple esan da ekonomia de kasino olako bat, edo nahi duten ekonomia indartsu bat izatea, gero errentak banatzen laguntzen duna ja aberastasuna sortzen du momentutik, hau da, industria bat badaukan, industria horrek zaugarri ditun, edo nahiago dan zerbitzuetara jo, edo turismoa lehenetxi, edo eraikuntza lehenetxi, eta ikusi dugu ze pasatzen den, ez da, ikusi dugu eraikuntza lehenesten denean, krisi garaietan, dena erortzen dela eta pobrezia zabaldu egiten dela. Orduan, erabaki oso importanteak dituk maila ekonomikoan hartzen dianak gizarte baten etorkizuneako. Ikusteek Euskal Herri independente batek ekonomia justuago bat emateko aukera gehiago dituela Estatu Espainiarrak edo frantsesa baino? Hori erabakitzeko momentua huentxe dek, ez da. Euskal Herriak erabaki egin beharrik, bere garaian erabakizun bezala eta industrian aldeko apustua egintzun bezala, erabaki egin beharrik ze egitura ekonomiko nahi duen. Nahi duen, Espainian dagon ekonomiarekin asimilatu, kosto bajuak, lansari bajuak, irabazien gaineko kontrolik ez, ekonomiaren beraren finantzarizazio, ekonomia realetik aldentzea, hirigintzari eta turismoari pisu ematea, eta horrek kapa askoren pobretzea ekartzen dik, ala nahiago duen iparraldeko estaduen eredua hartu. Ezagutzan oinarritutako ekonomia bat, industriari pisu ematen diona, baina industria avanzatuari pisu ematen diona, eta behin erabaki hori egiten dunean, erabakiko du nolako fabrikak nahi ditun, nolako lantokiak nahi ditun, langileek ze parte hartza izango duten, handiago edo txikiago izango duten. Egia da teorian, estado txikilek, edo esaten dela estado txikilen gatikan, demokratikoagoak diala. Baina demokratikoagoak izango dituk, edo ez dituk izango hain dependienteak, independentzia horren barruan, baldin eta beren lanak ondo egiten baldin bezkite. Gure momentu oraindek, erabaki egin behar diau. Zen nolako egitura ekonomikoa nahi dugun. Etorkizunean Euskal Herria bere buruaren jabeago izan dadin eta bere erabakiak hartu ditzan, erabaki behar di momentu honetan hartzen duen Mediterraneo aldeko estaduen eredua, potolo esan da. Edo hartzen duen Europa erdialde eta iparraldeko estaduen eredua. Momentu honetan, esan daiteke ziur asko urte pare bat edo alperrikan galdu ditugula erabaki hori hartu gabe. Eta horrek arrastrago egiten gaitu, gure erabaki ekonomikoak hartzen dituzten eta zergatik diok urte pare bat berandu gabiltzala? Edo gehiago ez baldin bada, ze krisian zenbazki hau 2008-tikan, guri eragina benetazkoa 2009-2010ean egiten hasi zaigun. Orduan hartu izan balia erabaki batzuk inbertitzeko industrian ezagutzan ekonomia aurreratuago egiten, baina ez da egin, al kontrario, gero eta gasto gutxiago egin da. Esaten dira mezu oso arrandiatsuak edo egiten dira, baina gero horren benetako zeharikan ez da ikusten. Zer gertatuko litzateke Euskal Herri independente baten pentsioekin, soldatak hobeak izango lirateke, lan baldintza justuagoak izango genituzke. Kontestu batean esaten diran gauza dituk, ez beti bildurraren zea horretan, ez da kontuz, Espainiatik juten bat zeate, Espainia pagatzen dizkizue pensioak eta ez dakiz zer. Pensioen debate ustel bada, oso erraz manipulatu daitekeen debate bada. Pensioak nondik ordaintzen dira? Pensioak ordaintzen dira lanetikan.
lana zenbat eta produktiboago izan, diru gehiago sortzen da, etekin handiago baten zaio lan horri, kotizazio gehiago daude eta diru gehiago dago pentsioak ordaintzeko. Momentu honetan kontrako norabidean goaztik. Lanak gero eta merkeagoa dek, gero eta kostu bajuago dizkik. Espainiatikan ezarri zaigun lan erreformak ekarri dik langileen pobretze izugarria, kotizazioak jeistea, orduan momentu honetan Espainian ere pentsioak garantizatuta dauden zalantzazkoa da. Egoera horrei, Espainiak pentsioak ordainduko elizkiguken egoera horrei buelta emateko, oso importantea da hemengo neurriak hartzea. Hemen, Euskal Herriko neurriak hartzea. Eta neurri horiek dituk, lehen esandako ez da, gure ekonomia maila zigo bar da. Izan bardek, ekonomia bat, orain arte izan dena bezala, industria honen jarritua, bai, ze industriak garantizatu egiten du diruaren banaketa justuago bat, distribuzio justuago bat, lanaren desberdintasun gutxiago langileen artean eta aberats eta pobrenen artean. Gaur egungo industriak ere beste ezaugarri batzuk izango lituzke, produktibidade ikuspegitikan, hau da, maila jasoagokoa da neurrian, balio erantzi handiagoa sortzeko kapaza da, eta ez dik lehiatu behar langileen soldatakin. Ja, berez, langileen soldatak altuak izan da, diru gehiago atatzen da. Eta orduan, pentsioak ordaintzeko diru gehiago zeok. Baina, are gehiago esango diaz, gu badio problema bat, gure biztanleria sartzen ari dek. Pentsiodun gehiago izango dizkiago. Bai, orduan, horren soluzioa zen izango litzake. Horren soluzio izango litzateke, eten egin barko litzateke ziurrezko kotizazioak eta pentsioen ordainketaren arteko ze hori. Pentsioak ez dira zertan kotizazioetatik ordaindu behar. Pentsioak ordaindu daitezke, zaku handi horretatik, zergen zaku handi horretatik. Ezerk ez du eragozten hori. Eta momentu hortan, eztabaida hori ez dago mahai gainean. Finean, pentsioak ordaintzeko kapaza izango litzateke Euskal Herria? Bai, eta gainera bere buruarengan momentu honetan erabaki batzuk hartzen hasiko balitz soberaniaren bidean, are errezago izango litzateke. Maila zigotzen den ekonomia baterantz edo joko balu. Unionismoaren aldetik egiten den beste amenazu bat edo izaten da Europatik kanpora aterako gerala, Eurotik kanpora aterako ginatekela, Espainiarekin harremanak ere eten egingo liratekela, falsoak dira, egia dira. Espainia eta Euskal Herriaren artean banaketa gertatuko baliz, banaketa hori nola gertatzen den, determinantea da. Akordio bidez gertatzen baldin bada gauza hauek soluzionatuta zaudek. Ez baldin bade gertatzen akordio bidez eta badirudi gertatzekotan ez dela gertatuko akordio bidez, gauzak nola dauden ikusita, logikoa dek horrelako mehatxuak erabiltzea erabakia hartzeko momentuan edo erabakia determinatu daiteken momentuan. Baina erabakia hartuta gero sentidorik ez daukaten gauza dira. Hau da, zergatik nahiko luke Europak, Euskal Herria bezalako lurralde bat, lurralde industrializatu bat, errentaldetik batazbestekoaren gainetik dagoen lurralde bat, Europatik kanpo euki. Hor bazeok datu bat. Espainiaren erreskatea, gertatu etzan erreskate famosoi, baina bankuak erreskatatzeko balio izan zuna. Europak eman omen zion Espainiari, ez dakitzen bat erabilizuten azkenean, baina 100.000 milioi euroko fondo bat utzizun Espainiaren esku, eta horren arabera hainbat murrizketa edo hartu zian. Euskal Herria ez zegoen erreskatatuen artean, naiz eta Espainian egon, erreskatatzaileen artean zegoen. Bai, ze Euskal Herriak bere errenten bidez, Europari ematen dion hori, erabilizan Euskal Herrian ez zeuden entitate finantziero batzuk erreskatatzeko. Europak zergatik nahiko du erreskateetan parte hartu duen lurralde bat kanpoan utzi. Aberastasuna batazbestekoaren gainetik eta beraz solidaridade mekanismoetan aportatu egingo duen estado bat kanpoan utzi. Arrazoiak bakarrik dituk negoziazio agresibo testu inguru batean bakarrekan erabili daitezkenak. Behin negoziazio agresibo fase hori gaindituta, hau da, ustura gertatuta, logikoena da pentsatzea Europak nola edo hala topatuko lukela bideren bat Euskal Herria kanpoan ez geratzeko. Gero beste eztabaida bat izango litzateke bai, Europar Batasunetik kanpo gelditzeak ze onura edo zer kalte ekarri ditzakeen, ez? Askotan ematen du Europar Batasunetik kanpora ez dagoela ezer, ez? Baina baditugu estatu batzuk Europan bertan eta inongo arazorik gabe funtzionatzen dutenak, ezta? Bai, gertatzen dek hor politikoki oso koste handia dukan zerbait dela, ezta? Holako planteamendu bat egiten duna eta Europa hain ondo ikusi dago gizartearen artean, Europatik kanpo egotea gauza txar bat bezala ikusten dela, ez? Beste gauza batek euroarena, gero eta gehiago zalantzan jartzen da euroan egotea ona edo txarra dan. Euroa, desde luego, diseinu txarreko proiektu bat izan zen, gaizki diseinatu zen, korrika eta presaka egin zen, ehundoko gabeziak ditu, eta momentu honetan hori sufritzen nahi gara, ez? Alde hortatik Euskal Herri independente bat, eurotik kanpo egotea ona edo txarra izango litzateken, barruan egotea baino, kanpoan egoteak
emango lizkioke tresna batzuk bere politika monetarioa garatu ahal izateko eta jokatzeko monetarekin baita ere bere ekonomiaren beharrak, momentu bakoitzeko beharrai erantzun ahal izateko. Berez, ez du zertan txarra izan. Ondorio txarrak izango ditu, agian hasiera baten ondorio txarrak eduki ditzake. Aurrera dijoan ala, eta soberania, lehen aipatuetan soberaniaren bide horretan, ezta, baldin badukak ire moneda kontrolatzeko gaitasuna, askoz maniobrabilidadea handiagoa daukak, baita ere, ire ekonomia egituratzeko momentuan, ezta? Krisia gora bera, ze suposatu du Eusko Herrientzako? Espainia barruan egon, edo estatu independente bat edukiko bagendu krisiak eragin berdina izan luke guregan, edo Espainia barruan egoteak azken finean askoz dependenteago den gaitu Espainiarekiko? Ni gomentzituta neok krisiak asimilazio handiago ekarri dula Espainiarekiko. Aldi berean ekarri du nolabaiteko independentismorako baldintza hobeak, ez? Horrexegatik. Horrexegatik baita ere, ze gertatu dek krisian? Pobretze orokor bat. Gertatu dek euskal industria ehuneko pisua barne produktu gordinean 3 puntu galdu izkik. Ehuneko 26-tikan ehuneko 23 pasaik. Soldatak jetxe egin dituk. Familien errentak eta personen errentak denak jetxe egin dituk. Orduan, okerrago gaude. Eta jendeak badik pertzepzioa, hor hartu dian erabakiak, krisiarekiko hartu diran erabakiak, Espainiak determinatu ditun erabakiak izan diala. Gure finantza sisteman kasgora jundek. Espainiak erabakizun lan erreformak langileen pobretza ekarri zuen, pentsatuz kompetitiboa izango zala Espainiako. Espainiarako hori akaso ona izan zileken, zalantzan jartzen diat, baina Euskal Herrirako izan da letala, ez? Langileen ikuspegitikan eta ekonomiaren garapenaren ikuspegitikan. Genitun langileak, ondo ordaindutako langileak genitun, baina konparatiboki, produzitzen zutena zen, soldata baino gehiago, hau da, produktibidadea zen Espainiarekiko ehuneko 130, eta soldatak zian Espainiarekiko ehuneko 120. Orduan, hor gap bat bazegon, ez da, zearen alde, aberastasunaren sorreraren alde, eta azkenean enpresarien alde. Eta zer esan da behin eta berriz, hemen gehiagiko horratzen dela. Baina, are gehiago, are produktibidadea handiago daukagu. Honek ekarri duna, lan erreforma honek ekarri duna izan da pobretzea. Langileak pobretu ingatuk. Pobretu indek generalen langile jendea. Eta ikusten da Espainiaren erabaki batzungatik izan dela. Zeraman gaitu gure ekonomia tentazio batera kostuen bidez lehiatu daitekela pentsatzera, ezta? Tentazio hori, eta beti justo kontrakoa lehiakorrak, euskal ekonomia lehiakorra izan dek, batez ere gauzak ondo egin ditulako eta merkatuan gauza horiek pagatu egiten zialako, ezta? Bueno, orain berriz, pasatu gaituk pasatzen ari gaitu pixkanaka eta zoritxarrez beste paradigma horretara. Eta beste paradigma horrek ekartzen duena da krisien aurren vulnerable izatea eta pobretze orokorra eta desberdintasunak handitzea. Eta aldi berean baita ere ekonomiaren finantziarizazioa. Eta ekonomiaren finantziarizazioak esan nahi du ekonomia aldendu egiten dela herritarrengandik. Eta oligarkia handien esku bakarrikan geratzen dela. Gure sistema finantzieroak kargau indegu baita ere. Guk bagenitun bankuak, kan eta kutxak, aurrezki kutxak, eta horiek zian gure tejido industrialari eta gure tejido ekonomikoari kobertura ematen ziotenak. Gure zabarkeriz eta Espainiaren laguntzarekin kargau egin dugu. Eta gero horrezaz gain baita ere badaude faktore objektibo ekonomikoak izan daitezkenez aparte, badaude faktore psikologikoak. Gure referentzia bakarra gauza guztietarako, onerako eta txarrerako Espainia da neurrian, eta gure dirigente politikoentzako bakarrikan paparra ateratzeko balio baldin badu Espainiarekin denbora guztien konparatzeak, Espainiako joerak, politikak eta egiteko moduak dira behaien erreferentzia bakarra. Eta Espainiako politikak gurean aplikatzea, objektiboki erabat diferentean gizarte baten aplikatzea, lehen esan bezala letala da. Nik esango nikek ez dagoela estrategia independistarik, baina eske inkluso are gehiago esango diat. Nire ustez momentu honetan ez zeok ez da estrategia autonomista bat. Momentu honetan geneukana mantentzeko estrategiarik lehen geneukana eta gutxi edo gehiago gizarte egituratzeko baliagarria izan den estrategia bat izan dek, eta momentu honetan ja ez diau ez da hori ere. Izan ere, horrek eskatzen dik gure ekonomian inbertitzea, eta gure ekonomian inbertitzeko gaitasuna galtzen ari gaituk. Eta ere gaituk galtzen Europako batazbestekoan azpitik. Eta beti gaituk esaten gu gehala herri aurreratu bat, teknologia aurreratu daukana, eta hori momentu honetan ez dek egila. Ikusten baldin badiau, Europako batazbestekoaren azpitikan gaudela,
Aiga esaten, Europako erdi pare horretan gabiltzala, ez onenekin. Eta guk aspirau behar dugu, ez konparatzea gure burua erdi maila horretan daudenekin. Are gutxiago Espainiarekin. Baizik eta, ziur asko, Eskaniarekin, Finlandiarako ez dakize lurralderekin, Alemaniako ez dakize lurralderekin, ez estaduekin. Gure tamaina daukaten lurraldeekin. Berriro kooperatibismoen inguruko ematen du bigarren olatu bat ote datorren. Guzti hori nola txertatu daiteke estrategia independentista batean? Edo zer da baliagarria esperientzia hortatik estrategia independentista batean? Nik horrek planteatuko nik, zer da baliagarria? Kooperatibismoa ezin da orokortu, gaur egun. Gauden testu inguruan ezin da orokortu. Baina aldi berean baita ere ematen dik arrastre gaitasun bat edo eredu bat markatzen dik, gero beste gauza batzutan semi-kooperatibismo modu bat edo zehatu dezaketen. Kooperatibismoa, eta batez ere Euskal Herriko kooperatibismoan ezaugarri bereziena da, kooperatibismo industriala dela. Munduan, kooperatibismo industrialaren adibide oso gutxi zaudek. Eta ziur asko esanguratsuena dek Euskal kooperatibismo industriala, ezta? Horrek, jatorrian, kooperatibismoakin gertatzen den bezala eta ekonomia sozialarekin gertatzen den bezala, bazeok, herritarren enpoderamentu bat, gabezi egoera baten aurrean, hau da, lan prekarioaren aurrean, lan falta eta lan prekarioaren aurrean, kasu honetan izango litzakek, edo euskerazko hezkuntza falta denen kooperatibak sortu dituk hezkuntza hori emateko. Edo osasun gabezia denen kooperatibak sortu dituk osasun emateko. Lana falta edo lan prekarioa zegonen, gerrak txikituzun lurralde baten, debagoienean, herritarrak enpoderatu dituen eta sortu zituzten kooperatibak. Kooperatibek ezaugarri modura herri ikuspegitikan gauza honak asko dizkitek, eta dituk, batez ere, enpoderamentua bera, gertatzen baldin bada ekonomian, baita ere gertatzen dut gizartearen beste arlo batzutan. Bai, eta horrek ekartzen dut jendea konprometitzeko gaitasuna. Egoera txarren aurrean, beren kasa soluzioak topatzeko joera hori. Eta baita ere, gizartea ulertzeko kapazitatea handiago bat, ekonomian aktore bihurtzen diren, sozioekonomian aktore bihurtzen diren horrean. Ja, aktoreak ez dituk enpresario handiak, enpresa jabeak, ja, aktoreak dituk langile, enpresario dian horiek, bazkideak, ezta? Bueno, hori debagoienan ikusi da, ze gero gauza izan dituk baita ere entornoan, beraien inguru horretan, ekimen berriak sortzeko, ezta? Bai hezkuntzaren ikuspegitik edo baita ere beraien eraldatze soziala helburutzat hartuz, hainbat ekimen hartzeko. Hori neurri baten egia da gripau indala motor hori, ez? Momentu honetan dimentsio zaunditu dianen, lurralde berritara jundianen eta motor hori gripau indala. Baina muina hor dago eta kooperatibismoak zer ekarri dezaioken herri soberania hartze horri, enpoderamentua, jende formatua ekarri dezaioke, ekonomiaren gainean protagonista izateko nahia eta kapazadan jendea ukitzea, ezta? Nik uste diat, naiz eta anekdotikoa izan Euskal Herrian testuinguru orokorrean, badaukala baita ere eredugarritasun bat kooperatibak beste gauza batzutara edo kutsatzeko kapazitatea ukizakena, ez. Muerde los pies, ven pa' acá, cuida con la culebra que muerde los pies. Si me muerde los pies yo la tengo que matar, si me muerde los pies yo no puedo ya bailar. Eta estrategia independentista bat aurrera ateratzeko gaur egun ze baliabide edo ze baldintza ditugu, ez? Lehen esan dugun edukiz betetako soberania hori izan beharko genuke iparze hori da azkenean herritarrak hobeto bizitzeko modua eta beraien bizitzaren jabe izateko modua garantizatzea, ziur asko eduki beharko dizkigu bi gauza kontutan. Batetikan, euskal ekonomia produktiboago izan behar da, hau da, aberastasun kualitatiboa sortzeko kapaza izan beharrek, berdintasunean, ingurumenarekin errespetu handiagoz, eta aldi berean ezagutzan oinarritu industria hori, hau da, maila teknologiko altua, langile formatuak, eta bar. Ni konbentzituta neok horretan, momentu honetan eragile diran guztiak, ados etorriko diala, behintzat maila idealean, ezta? Sindikatuek gainera horretan, gehiengo sindikalak lan handia egin du mezu horiek ematerakoan, beste gauza da, zen horretaraino iritsi dian mezu horiek. Baina horrek eskatzen dik baita ere gure politikoak, edozein egitura politikotan egonda, inkluso oposizioan egonda, hori imaginatzen hasi behar dirala, eta hori zehatzen, horrekiko responsabilidez jokatzen hasi behar dirala. Sindikatuek esan dugu gutxi gorabehera klabe horretan kokatu xamar daudela, ziur asko gauza asko hobetu daitezke, baita ere sindikatuen jardunean zabalduz, momentu honetan kanpoan dagoen jendearen gana eta beraiek lan zeran txertatzeko moduak topatuz,
baita ere, ze leku izango luketen hor, eta bar, baina batez ere enpresarien ikuspegitikan. Enpresariak ematen dik, hau txikiarekin esaten ditek Espainian egoteak eta Espainian markak kalte egiten diela batez ere kanpoan daudenean, baina hau txikiarekin hori esan da ere, gero egileadek baita ere, epe motzeko gauzetara mugatzen direla eta oso interes personaletara mugatzen direla. Claro, epe luzera begiratzen hasiko balea baita ere gauza hauetaz jabetuko lirateke. Beraiek ere bazekitek, beraien jarduera eta epe luzeko irabazia garantizatzeko horrelako neurriak hartu behar direla, ez? Gure industriaren maila altxatu egin behar dela, gure ezagutza handitu egin behar dela, inbertsioak egin behar direla, eta abar, politikoen erantzukizunaz esan diat. Eta bigarren gauza bat bazeok baita ere. Eta hau agian hainbeste ulertzen ez dan edo hainbeste aipatzen ez dan kontu batek. Giza eskubideen inguruan hain urruti geratzen dek, ez da? Hitz egiten da, eskubide sozialak, etxe bizitza, lana, ez da gizar. Etxe bizitza eta lana giza eskubideak dituk. Orduan, ikuskera zabala eduki behar diau herri honetan. Katiatzen ari gaitu giza eskubideen zea baten, eztabaida baten, inora ez dara mana momentu honetan. Bai, eta hori gainditzeko moduetako bat, nik uste dut izan daitekeela giza eskubideen ikuspegi orokor bat edukitzea. Azkenen herri bezala denerako ona izango da. Hau da, giza eskubide horietan baita ere sartzen da bizitza duin bat izateko eskubidea, lan duin bat izateko eskubidea, etxe bizitza bat edukitzeko eskubidea. Azkenen bizi ahal izateko eskubidea ze, ezin gaituk bizi ez baldin badiau bizi biderik, ogila mahai gainean jartzerik ez baldin badiau, edo gauean intimidade espazio bat ez baldin badiau lotara joateko, edo kontua kontatzeko berdintzaileak, ezta? Orduan, azkenean hori ere presente edukitzen baldin bada, horrek ekarriko dik baita ere arlo ekonomikoan erabaki batzuk, beste eszenario batera emango dituzten erabaki batzuk hartzea. Yepa, yepa, yepa! ¿Y tú, no bailas? Claro, otro día. Pausoak ematen hasi. Imaginazioa egan jarri, baina ez imaginazioa gauza inorez joan gauza baten pentsatuz herri libre bat izango gerala. Ez, hori edukiz jazterakoan imaginazio erabili eta pausoak ematen hasi responsabilidadez. Alperrikako debateak, publizitate mezuak eta horiek ez ziazik inoa. Eta konparazio absurdoak egitea ez ziak inoa. Oso importantea da imaginatzea eta pausoak ematen hastea. Behartuta erantzutea. Direk erantzun ditek, guen arte direk erantzun ditek, eta kinelan kontua. Independentzia noiz, hemen Euskal Herrian estatu bat. Ez diat eskatuko eguna, ez diat eskatuko hilabetean, urtea bai. Ze urte, bota urte bat. Jo, bildurra emateik horrek, Gero, urrai azpikoa dago, independentzia lortzen danean, gehien gerturatu danari urrai azpiko bat oparituko diogu, orduan Buendala 15 urte baino gehiago dituk estatuto hiltzala aipatu zula gehiengo sindikalak, ezta? 97an, bai. Bai, atea kontuk, jo urteruntzere bagoaztik eta estatutoa buendikan hil egon arren hortxe zebile bueltaka. Pentsatzen diat, 17 urte horiek, baino gutxiago izango diala, ze egile esan egoeraren gordinena buendik konbentzituta neok ez tegula bizi izan. Hau da, krisi orokorra honek geldialdiak izango ditula, baina okerrena oraindik ez tegula bizi. Era, karo, egoera okertzen di joan ala, erabakiak lehen aipatu dugun eszenario hori imaginatzea azeleratu ingo da. Oin urte esan behar diat? Bale, 17 urte pasa ditu garrezkeo, nik beste 17 erantxiko zizkio bat. Pentsatuz oso urruti juten nahi naizela, baina, bueno, kubritzeatik. Urrai azpikoa jokoan zeok, 2030an bai. Bale, oso ondo, apuntota ditzak. Bale, bueno, eskarrik asko bainaut, eta... Otorduak gehiago, bi bat. Gure momentu orain, erabaki egin behar diau. Mediterraneo aldeko estaduen eredua, potolo esan da. Edo hartzen duen, Europa erdialde eta iparraldeko estaduen eredua.